Kaixo, gu EH bateko ikasla gara. Eta eskolen ikastolan ikasten dugu, eta argi Euskaldun Euskaltzalea lantzen dugu. Gaurkoan soziolinguistikari buruzko proiektuak egin ditu. Horretaz gain, Euskararen tamaiaz ere ohartu gara. Baita hizkuntza bizezuna zide. Horretaz gain ere, Gabriel hitz egin dugu. Esan dezakegu munduan 7.000 hizkuntza inguru daudela. Txikietan gehienak, 95%, eta handietan gutxienak, 15%. Eta Euskara handietan dago, 1 milioi hiztun baino gehiago dituelako. Gugean Marita Oxue, eta ina maleta bat, kaja formakin. Eta zer dago Barrun dago, Euskara egin Euskal Herria bideiatzeko proiektu behar dituzuna, eta Euskara izburu. Eta hau adibidez nuna izan Euskal Herria bideiatu baino lehen, eta ala jakiteetan jakin zen Euskal Herria egin. Eta zuzen dezu? Nikin dut kamiseta eta poltsa bat. Eta zer adieraztu? Adieraztu Euskal Herria buruzko informazioa. Eta noiz ibiliko zen? Juteako bidaiatze eta jendeak ikusteko Euskal Herria buruz. Eta dezu pixkatela Munduko hizkuntza aniztasunaren mitoa. Eta kamisetan? Kamisetan da aurretik berdina, eta jeremen atzetik da informazioa eta laburua. Oso politxa. Eta hemen ikusi dezakegu ataja bat eta zer dago? Nikin deu joku bat, eta da jolasten egian bitartean ikasteko. Idea ikasten guztian dauko jarrita jokontan, galdera perantzunetan, zema hizkuntza den mundu, kontinente bakoitzen zema dauden, euskaren tamaina, Eta nola esango zen jolastea? Ite daude bi multzo, bat erantzun eta bestea galderana, eta hartzezu multzo bakoitztik karta bat, eta egitzen bat zaizu, galdera zenbat hizkuntza hitz egiten dira munduan, eta zazpideo. Egitzen bat zaizu, ondo dela, batitu dela, hartu, bestela hitiko zutu. Pero bukaeran, karta bukatzen jenen, galdera eta erantzuna asmatu batzu, puntu bat. Galdera batzu asmatu, puntu bat. Eta puntu gehien azkena irabazteu. Osa da, binakako eta noiz ibiliko zen? Esportzako behin da, ikasi duzinen, jolastu duzinen ikasiko zutuzkat, Eta behin ikustako poltsa bat eta gero hor paper bat eta zer da? Guekin genuen dokumentu baten jarri informazioan ikasi den guztiei buruz, adibidez zenbat hizkuntza den munduan eta 7.000 gero grafiko batzu kontinente bakoitzen zenbat hitzetean hizkuntzak, zenbat hizkuntza handi eta txiki dauden, eta gero hemen adibide batzuk, hizkuntza handi diala txinera, inglesa, gaztelania, eta hizkuntza txikik batzetik jaiei jendeak ez zuten ezatzen. Gu jarri dugu lehenako informazioa, hau grafiko poltsanetan betik, poltsa hau ematen duen jakiteko euskeran informazioa, hemen jarri dugu galdera bat euskara hizkuntza handia edo txikia da. Eta hori ingo dugu kaletik galdetu jendeari eta erantzuna apuntatengo ditu eta gero konparatengo ditu. Osa, eta noiz ibiliko zen? Jendea erosita daune nintzen, igual larun batetan zerkauzi, eta kaletik. Oso, no? Bueno, nik hemen ikusten ditut karta erpila zer dia karta hauek. Hankin dau karta bat eta barun sartuteu karta. Oida, eta nahi duen jolas modu baten bestela, iruditzen zaigu mehi ditzeio latentzia jolas mailak orduan euskaran ingurun eta euskaran ingurra zerbait jakiteko. Oida, jarriteu karta bakoitzen informazio ezberdina euskaran ingurun eta jungeana beste klasetan jatzen gola karta bakoitzen jarri den. Adibidez, zenbat hizkuntza dauden, hizkuntza handik eta txiki eta Eta joku hau edo noiz jolastea dago? Noiz jolastea aspertuta zaudenen tala, zerbait egin ez da jolas modu baten baino, antzaukazu karta bat eta irakurrizu informazioa. Osa, karta bakoitzak informazio ezberdina. Vale. Bueno, kaixo janekiten, hemen kutxe derrak ikusten, zer da kutxe?
Kutxa hau da, giltzatzen zenikatzeko proiektu da, eta bertan jarri dugu klasetan ikasten julian informazioa, hau da, zenbat hizkuntza dauden, zenbat txiki, zenbat handi, kontinente batetzeko hizkuntza kopurua, euskal ezberdinak, atzen berriz jarri dugu balorgo berria, eta batez ere haurien jarri dugu gure proiektuan izenburu nagusia, hau da, euskara dugu. Gaztel burukin duzue. Guk kaxa hori genuen helburu batekin dela, euskara ikasten modurekin baterik ez izenen bakintzak usteko, Bale, eta gintzak usteko txintxirikari hau nun guk sortu genuen batez ere etxo baten jartzeko zebida adibide bezala jarriko kaleazkoa zen gintzak hartzea ez ginen kontatez adela zazken hizkuntza, zen badian txiki, zen badian handi, eta albide. Kaixo, bururik hemen tabla more bat ikustetzen da eta Bale, gukin dena da kakut bat, baina maikola zen, eta orduan joku hau da zizazela kofrez kofre, eta erantzun nahi dituzue galdera batzuk eta galdera daudela hemen, eta ez baztu galdera erantzuten edo eta gaizki erantzuten baztu, hemen goran jartzen edota bete behaztu, eta edozer gauzaterako hemen daude araua. Gaztel burukin duzue hau. Azalpenetan eta estresan, baina dago emazko lanera, eta hemen dago babelgo dorrea, eta babelgo dorrea da berez mito bat bezala, eta orduan igual laburpena eta edo mito horrena, eta ondo erantzuten zurrezko galdera ja irabazten. Balio euskera hizkuntzataz gehiago jakiteko, eta horrez gain gaina ondo pasatzeko. Bale, eta joko hau noiz jolaste haukau? Bale, zu jolaste haukazu nahizunen, batez ere aspertuta zaudenen edo matu nahizunen euskera hizkuntzataz gehiago ikasi nik uste jolasa hau egitea. Bale, eskerrik asko. Kaixo, hemen ikuste haukau boltsa bat eta zuzet kaja bat, eta zertarako balio dugu honek. Hauekitan ere proiektua eta proiektu honekin euskaren soziolinguistikaren egoera azaldu nahi izan dugu zein dira hizkuntza handi eta txiki, nolitzeik diren hizkuntza ezberdinak. Kaja honekin batea dator, ziurtagiri bat euskarai buruz informazioa edo. Eta, proiektu hau zer burukin duzu? Zuk egunerokotasunen nintzeko egin deu, eta baita egunerokotasun hortan euskararen inguru informazioa jatuteko. Nik poltsa hartu eta kalen, igual edozeinek ikaste honen bidez, eta? Bai. Oso idea bitan. Kaixo jantaeki, ikusi dugu soziolinguistikak inantzetzela lanen, eta indezuela azken proiektu bezala poltsa bat anezese bat, ezta? Bai. Eta entortzen informazioa sartu. Euskarari buruzko informazioa sartu du eta 7.000 hizkuntza dira. Eta nezesen eta poltsaz zertarako ibiliko zenukatu? Oporta uteko eta erosketa egiteko. Nazbeserra oporretan. Oso interesgarria. Kaixo, esan diatenez, igurizatez soziolinguistikakin burubelari, eta hemen ikusteko kaja erralde bat, eta kaja animar guztiarkitza haukau. Gukin monopoli bat, eta monopoli bat egun gauzak dira dirua, txartelak, dadua, eta tableroa. Guk sortu behar monopoli bat Euskal Herrikoa. Hala, ez da handia eta zenbat lan hartu zen hau iteko. Eta honek zertarako balio dugu? Gure helburu nagusia da, jolastikan pertsona guzti, jolastu eta divertitu, soziolinguistikaren inguruaren bi gauzak batean. Hau, edozein kasutan etxen irikita familian hartzen edo jolasteko balio dugu, ezta? Gazte idea hona? Egun banezeko jolasterean. Kaixo, hemen ikuste dauzkau bi proiektu, eta hau zertarako balio dugu? Guk sortu dugu boltxo bat, egunerokotasunen aletikan euskaran buruzko informazioa eta besotan emateko, eta azaltu zaizkigu grafiko batzuk, hizkuntza handik eta txikikin, eta gero baita hizkuntza handi batzuk adire txinera, gaztelania, inglesa, eta txiki batzuk baita,
Duranera salmea. Gero kontestutxo bat hemen, 7.000 hizkuntzak daudela munduan, eta euskeraz zati sartzea hizkuntza handitan. Eta euskera hizkuntza handia da? Bai, sartzea justu milioi bat hizkunekin. Eta hemen ikusteko hau taza bat, eta taza hoi? Hau da Euskararen itxaropena adierazi nahi dugu honekin, eta ikusten den bezala Euskal Herriko bandera dago. Bueno, eta dituzen produktu hauek zertarako balio dugu? Honoi balio dugu bere lemak esatu bezala Euskara bexotatik Espainetara dela, eta gero dago Babelgo dorra dela hizkuntzen anistasunaren iturria, eta gero hemen ditu esaldi bat Euskal Herria Euskal hizkuntzana hasi ezi bizi dela eta egile gea oian eta ikan. Bale, oso ondo. Aber kaletik horrekin ikuste izaren.